pozik dator kontu kontari. Bat, bi, hiru, hemen da miru, gure gana kontu kontari. Bazenekien eserita ere dantzatu daitekela? Miruren saio honetan, familian eta lagunen artean gozatzeko aukera izango dugu. Musika izango da ikuskizunaren oinarri, istorio eta pasarte divertigarriekin uztartuz. Mirurekin kantatuz eta berarekin parte hartuz, emanaldi oso dinamikoa sortzen da, giro goxo eta atsegina sortuz. Miruren nirekin dantzatu nahi ikuskizun berria. Miruren nirekin dantzatu nahi ikuskizun berria. Valerioren erabakia. Valerio oso goiz jaiki zen goiz hartan. Labealdirako behar zituen gauzak erostera joan behar zuen azokara. Zeukan trajerik dotoreena jantzi, armairuko leku eskututik diru pixka bat hartu, eta hantxe abiatu zen azokara. Eguzkia irtete hartzegoen, eta Valeriok ahal bezain laster azokara iritsi nahi zuen. Ibili azkarrean zebilen eta esaten zion bere buruari, ibilaldi hauek ez dira niretzako. Azkarrago eta erosoago egongo nituzke ibilgailu bat izango banu. Gogo eta horietan zebilen eta azokara joan zen irina erostera, beti bezala. Aurrekoan baina garestiagoa zegoen gainera. Irina erosi eta gero, ondoan zegoen bizikleta denda batean, erakusleioan begira geratu zen. Baina, berriz ere azokara itzuli zen. Baina, ez zen oraingoan irina erostera joan. Asto bat erosi zuen, haren gainean jarrita etxera itzuli zen. Bidaia osoan hizketan aritu zitzaion Valerio astoari. Ederki laguna, laguna handiak izango gara. Nik ondo tratatuko zaitut, eta zuk hara eta ona eramango nauzu. Nor daki, noizbait, bidai ederrak egitera joango ote garen, munduko beste lurralde batzuk ezagutzera. Ikusiko duzu, laguna handiak izango gara. Valeriok egun hartan ez zuen laberik egin jakina. Orduan, hurrengo azokako eguna iritsi zenean, traje dotoreena jantzi, armairuko leku eskututik diru pixka bat hartu eta astoaren gainean jarri zen. Goazen lagun, esan zion Valeriok. Goazen azokara. Azokako bidean lagun bat pasatzen ikusi zuen, eta hark galdetu zion Valeriori. Nora zoaz, Valerio? Galdetu zion ondotik pasatzen txirrindulari batek. Azokara noa? Baina ez aluke hobe bizikleta bat erostea, asto bat baino. Erantzun zion Valeriok. Nola erosiko dut bizikleta bat? Oraintxe bertan, buruan dabilkidan burutazio bat, astoari galdetzen ari nintzaion. Ez duzu nahiko bizikletarekin hitz egiten hastea, ezta? Erotuta nagoela pentsatuko dute? Valerio azokara iritsi zen azkenean, eta astoa egoteko
toki on bat bilatu zuen, hementxe. Garoa noa zuen aurrean eta astoa hortxe eroso zegoen. Ondolen Valerio azokatik ibiltzen hasi zen, irina erosi zuen berriz ere aurrekoan baina garestigoa zegoen, eta irina erosteaz gain beste postuak ere ikusi nahi zituen. Ez zuen presarik, begiratzen ari zen, eta ez zegoen ziur aurkituko ote zuen, baina barru-barruan zerbaitek esaten zion, baietz, aurkituko zuela, eta postuz postu begiratzen ibili ondoren, ara, hortxe, aurkitu zuen nahi zuena. Akordeoi bat! Valeriok akordeoia hartu eta astoaren gainean jarri zen. Astoa etxeruntz ibiltzen joan zen. Baina bidegurutzera iritsi zirenean, astoak etxerako bidea hartu zuen beti bezala, baina Valeriok ez. Valeriok beste aldera ez joateko esan zion, beste bideura hartzeko. Akordeoiaren auspoa ahalik eta gehien zabaltzen zuen, eta pixkanaka ixten zuenean, burua okertu eta ateratzen zuen soinu goxoaz gozatzen zuen Valeriok. Valerio etzen berriz ere etxera itzuli. Hor nonbait dabil bere musika eta astoarekin. Bietako bat gosetzen denean, bidean geratu eta pieza batzuk eskaintzen ditu. Jendeak oso gustora entzuten ditu. Eta beti dago norbait jaten ematen diena. Gauean, iluntzen denean, beste abestitxo batzuk jotzen ditu. Eta beti dago norbait lotarako leku goxo bat eskaintzen diena. Eta astoarentzako leku goxo bat etzatekoa. Behin, hiri haundi batetako plazan jarri eta hantxe egon zen abestiak joz. Hango alkatea gerturatu eta traje eder eta dotore bat oparitu zion, agintari traje dotore bat. Gainera, beste batek zapata dotore batzuk oparitu zizkion, zilarrezko belarriekin. Valeriok uste du zilarrezko belarriak dituela. Oso dotoreak dira, eta hortxe dabil Valerio dotore jantzita bere akordeoiarekin astoaren gainean bidaiatzen. Valerio, zergatik zabiltza horrela, alde batetik bestera, lanik gabe, familiarik gabe, etxerik gabe? Gogoak ematen didalako. Ez daukadanik, ez dut nahi, eta ez diot inori kalterik egiten. Eta zahartzen zarenean, eta musika jotzeko gai etzarenean, zer egingo duzu? Orduan, ogi puska bat ematen didanari, eta lotarako leku bat uzten didanari, ipuinak kontatuko dizkiot, pilo bat dakizkiteta. Bazenekien eserita ere dantzatu daitekela? Miruren saio honetan, familian eta lagunen artean gozatzeko aukera izango dugu. Musika izango da ikuskizunaren oinarri, istorio eta pasarte divertigarriekin uztartuz. Mirurekin kantatuz eta berarekin parte hartuz, emanaldi oso dinamikoa sortzen da, giro goxo eta atsegina sortuz. Miruren nirekin dantzatu nahi ikuskizun berria.
nirekin dantzatu nahi ikuskizun berria. Bazenekien eserita ere dantzatu daitekela? Miruren saio honetan, familian eta lagunen artean gozatzeko aukera izango dugu. Musika izango da ikuskizunaren oinarri, istorio eta pasarte divertigarriekin uztartuz. Mirurekin kantatuz eta berarekin parte hartuz, emanaldi oso dinamikoa sortzen da, giro goxo eta atsegina sortuz. Miruren nirekin dantzatu nahi ikuskizun berria. Miruren nirekin dantzatu nahi ikuskizun berria.